Lehenengo agurre esan behar dut abuztun izan dula, Frantzien baita. Lasterketa txiki bat korritu nun, itzuli txiki bat, Bukles de la Maien, eta bertan izan nun, egun baten, aurreneko egunean. Eta, ja ez dakit zurrumurrea Frantzia aldetik eta taldea frantsesa izanik, nik uste zabaldutzen hasi ez zegoela, nik erabaki aspaldi hartutan euren, hala eta guztiz, eta han izan nuen aurrenekoa ez, eta gero azkeneko bi goiek ez, Paris Toursen, lehenbizikotz eta intziguten ez nahi bakarrik, ez dakit, 6-7 bat geunden uzten gendunak eta intzigutena, eta gero txinakoa ez. Igual esan guratxuna edo txinakoa izan da, intziguten txirrindularik beraiek izan zielako tunel moduko hori intzigutenak, eta egia esan, momentun edo, nire kasun ez dut asko pentsatzen edo, baina gero, egia esan, oso eskertzekoa da ez, zeure aurkari beraiek izan dienak hainbeste urtetan, holako egitea asko eskertzen da. Ni ere izan dagoa naiz, beste batzu indagoa naiz holako gauzak, eta zuze horrek hori jasotzea bueltan politia da, eta baloratu sentitzen naiz edo sentitu izan naiz, eta alde hortatik gustora nago.